Kaixo, txik-txak zaleok. 3 ordu ez dira pasa, finala bukatu dala, eta bihotza oraindikan taupadaka daukat. Haze partida ikusi deguna, Gernikan jokatutakoa. Benetan zirraragarria, hunkigarria ere bai, eta borrokatua. Diegok eta Lopezek irabazi dute neurketa. Eraman dute Winter Seriesen 2. edizioa txapela lortuz. Baina garaile bat azpimarratu behar badet, zestapunta izan da. Zestapunta modernoa. Winter Series ikur edo erreferente hartuta bezala. Gustatu zaizkit, Zigor Etxebarriak egindako adierazpenak ETB-ren mikrofonoaren aurrean. Guzti horren atzean, lantalde potente bat dagoela esan du Zigorrek. Eta hori poztekoa da. Izan ere, zestapuntak jende gaztea behar du. Partida, esan deten bezala, Leon Castillo bukatu da. Txampona airean botata bezala tanto batengatikan 3. setean. Lehenengoa, Diegok eta Lopezek aize irabazi dute, 15 eta 8. 2. seta aldiz, gauzak guztiz aldatu dira eta barandikak eta lekerikak eraman dute 15 eta 9. 2. seta. 3. erabaki da beraz. 5 tantotara, eta azken tantoan launa zijoazela, laukotean izan den pilotari onenak, Imanol Lopezek, hartu du aginte makila eta erabaki du partida. Krudela da horrela galtzea galtzaileentzat, baina kirola halaxekoa da. Diego Beaskotxeak errubrika ezin hobia jarri dio 20 urteko karrerari, ibilbideari. Baldago era egokirikan agur esateko? Zorionak posible egin duzuen guztioi, eta batipat atzean dagoen lantalde potente horri.